nuen grabatzen. Arratsaldeon guztioi eta gaurko osoko bilkurari hasiera emango diogu. Lehenengo puntuan 2021ko urriaren 5ko bilkurari dagokion akta irakurri eta onartzea. Aktaren gainean norbaitek ez dauka ezer, orduan ontzat ematen dugu akta. Bigarren puntuan San Juan etxe multzoaren babes irizpideak hasiera batean ontzat emateko proposamena. San Juan etxe multzoko eraikinak babesteko irizpideak jasotzen dituen dokumentua aurkeztu da. Udalerriko historia eta arkitektura katalogoa eta hiri antolamenduko plan orokorra aldi berean onartu ziren 2016ko martxoaren 22an. San Juan etxe multzoa da bizitegi eraikin multzo bat, exekutatuta 20. mendearen erdialdean, zeinan jasota baitago udalerriko ondare historiko arkitektonikoaren katalogoan, tokiko babeseko ondasun higiezin gisa. San Juan etxe multzoko bizilagunen batzarrak proposatuta, eranskin moduan gehitu da beren ondasun higiezinaren eskuhartze araubide espezifikoa. Dokumentuaren helburua da eskuhartzeko irizpide espezifiko batzuk ezartzea lehendik katalogatuta dagoen San Juan etxe multzoan, haren kudeaketa optimizatzeko. Horiek horrela, hirigintza ingurumena eta mugikortasunaren batzordeak honako hau proposatzen du. Bat, hasiera batean onartzean, San Juan etxe multzoa babesteko irizpidea jasotzen dituen dokumentua. Bi, dokumentu hori jende aurrean jartzea 30 egunean, iragarkia Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratzen den egunetik aurrera. Interesdunek bidezkotzat jotzen dituzten alegazioak eta iradokizunak egin ditzaten. Jendaurreko aldian ez bada aurkezten ezelako reklamaziorik edo iradokizunik, ulertuko da dokumentu hori behin betiko onartu dela. Puntu honetan, interbentziorik, bai Maider? Bai, atzaldeon danoi. Ordua esan, danoko hemen egoteko, apur bat estutxo bat, baina zorionekoa da bintzet berrixa hemen gazeren ez, txarto ez gaz. Eta hori esan da, hori atzaldeon danoi, eta esan, guk puntu honetan abstentziora joko dugula. Alde batetik eta bizilagunekin egon ostian, kontutan hartuta nonde gatozen, zeintzuk diren aurrekariak, hau da, Eko Bulebarraren obraren barruan, San Juan auzoak daukan arko bat botatzea erabaki izan, horrek bizilagunen haserrea ekarri zuen, hori da jakinaren gainean gauz herritar guztiok, eta hori holan izan da proiektua, San Juan auzoan egin zan proiektua, Eko Bulebarretik proiektu horretatik atera egin zan. Ikutsitza gauzak zelan joan ziren eta apur bat nahiko beltza izan zala udalak bizilagunekin eukizituen harremanak eta hor informazio nahasketa izugarria egon zala eta oso batzuk faltsuak esan zirela. Hortaz, aparte, momentu baten udalak kanpo izten dauenean, herritarrei esaten die babes maila bat behar duela eta babes maila hori egin arte eman dien lizentzia guztiak bertan bera gelditzen direla. Hau da, San Juan auzoko lizentzia batzuk eta batzuk izan die igogailuenak, egon die geldi urte bat baino gehiago. Azkenean, babes maila bat lortu da bizilagunekin batera, baina egia da bizilagunek makina bat proposamen egin dituztela eta proposamen horretatik batzuk bakarrik izan diela onartuak, ez danak. Eta gainera, momentu honetan bebai, erabakiak hartzeko gehiengoak die beste auzogune, beste herria aldezarrak enduta, beste auzogunetan dauzen berdinak. Eta honek, momentu batzutan, beto eskubidea ematen dutza, komunitate batek bestia. Ibon Arrupe badak izerdara inazen. Orduan, honen arrazoiengatik, gure bozketa abstentziora joango da. Eta bai bizilagunek eskatu digutelako, eta bai ikusitza nola joan dien gauzak, eta guk ez dugula zuzenian parte hartu negoziazio horreitan, galdetu nahi nioke Ibon Arruperi zuzenian, ia legislatura honetan aurre ikusten duen auzo horretako saneamendua konpontzea edo ez? Ibon Arruperi, Anuska? Bai, zuk galdetzen diozu Ibon Arruperi, baina guk ere daukagu askatasuna, bozeramaile taldearen ani naiz, eta nik erantzuten dut, Ibon Arrupek erantzun behar dizun berdina. Lehenengo bai argitzea, gaur onartzen duguna, dela arau erreglamentuaren onarpena, hau doa asko zera datago arkuarena, ez dakit irakurri dezuten
zer dan gaur onartzen deguna. Eske dira bi gauza ezberdin, Nik uste dut pizkate nahaztuta igual ibiliko zariela. Baina, gaur hemen onartzen dena da, zioen azalpenetan, historia eta arkitektura ondarearen katalogoa berregituratzen da, eguneratzen da, eta hemen sartzen den guzti-guztia, oinarri ematen da, udaletxetik ematen den oinarri berdina guzti, auzo ezberdinetan, eta hemen sartutako modifikazioak izan dira, Grupo San Juaneko etxe multzoak, beraien ordezkariak eskatutakoa. Hori da, hemen gaur onartzen duguna. Hori alde bat. Eta bestea, zuk esan dezuna guk, badakizu gure ekobulebar proiektuan Grupo San Juanen eitxia beba izauela eskuduntza bat, bizilagunak eskuduntza horren alde etziran agertu, beraiekin bildu ginen, eta guk erabaki genuen. Eskuduntza zer, kompetentzia zain oso? Ez, eskuhartze bat, barkatu, eskuduntza, eskuhartze bat egitea, eta auzoak arrela eskatuta, ez da eskuhartze hori egingo, eta bai azaldu genien, lehenengo egingo zala, ekubulebarreko obra egingo zala, proiektu hori bukatzen danean guztiz, gaur-gaurko zorionez oso ondo doia proiektua, eta hori bukatzen danean helduko diogu gaiari. Eta dagokizun hirigintza batzordean, plazoak, epeak, dana azalduko zaizue. Orduan guazen gaur-gaurkoz, lehenengo guazen elefantia jaten zatika, eta lehenengo guazen ekobulebarra bukatzen, eta hori bukatzen danean ikusiko dugu, ze eskuhartze egin daiteken, noiz, nola, eta guzti hori planifikatuko da, eta hirigintza batzordean azalduko zaizue. Mila esker. Bai, Maider? Orduen, momentu honetan ez dakitzu ez, saneamendua egingo dan edo ez, hemendik eta legislatura bukaera ulertzen dut esan doztasunagatik. Barkatu, Morraz Andrea, hori ez dut esan nik esaten dutena da, gaur-gaurkoz. Ekobulebarra bukatzen danean, ikusiko degula zer egingo dan, noiz eta nola ikusiko dugu plazoetan. Ez noa esatera datorren hilean, hemendik 2 hilabetetara, 3 hilabetetara, ikusiko dugu guazen gauza bat bukatzera, eta horren ostean, helduko diogu gaiari. Helduko diogu gaiari? Bai, helduko diogu gaiari. Bale, eta beste galdera bat egin nahi notzan arruperi, baina nola arrupek ez dauen berbarik itxen, zuri galdetze dutzut. Egia da, egon diela lizentziak, batez be igogailuenak geldituta urte terdi baino gehiago? Galdera hori, hirigintza batzordean erantzungo zaizu. Ez daukat gaur-gaurkoz informazio hori hemen, ez nekien hori galdetuko zenuela, baina hirigintza batzordean, urrengoko batzordean erantzungo zaizu. Eski, Ibon Arrupe baduko informazio hori. Hirigintza batzordean erantzungo zaizu. Eskerrik asko. Beste interbentziorik? Bai, Eba? Bai, guk puntu honetan abstentzioa bozkatuko dugu, baina ez edukiaren aurka gaudelako, gobernuaren jarrerarekin ez dugulako bat egiten. Bizilagunak ez daukat informaziorik, gobernuaren proiektuarekin ez euden ados, baina ez duzue bizilagunak, bizilagunak lortu dute proiektua ateratzea, baina ez diozue eman alternatibarik, eta auzoak esku hartzea behar dau. Zuek egindako proiektua parte hartzearekin egingo balitz, ez litzateke horrelako egoera mahai gainean egongo. Eta elkarrekin Arrasate taldetik eskatzen diogu gobernuari bizilagunekin bildu eta interbentzioak adostea, eta lehen bailen ez ekobulebarraren obra bukatzen dena. Eskerrik asko. Besterik? Bai, Anuska? Bai, Eba, nik uste dut konfundituta zazela. Puntu hau da historia eta arkitektura ondarearen katalogoaren onespena. Ez gaude inungo proiektutaz hitz egiten, ez eskuhartzetaz, ez. Dala eguneratzen dala katalogo bat non guzti zaharkituta zegoen, etzegoen eta etzegoen klaru, komendatzen dut zut irakurtzea, espedientean dago, nik eskatu dut, hau ere eskatu dezakezue, non hemen aplikazio eramua bai fatxadetan nola egin daitezken obak hitz egiten da fatxadako baoak nola izan behar diren, balkoiak eta terrazak, toldoak egon daitezken, hau da hortaz ari gara, eta esaten dut zuet, oinarri hau dela jarri du, eta hemen barneratu diran modifikazio danak, hau da, kolorea izan behar dila bakarri txurixa edo kolor krema ezin dela margotu etxeak berdiak, horrelako gai guztiak hemen diktamenean jartzen du, bizilagunak eskatutako izan dela, hori da beraiekin adostutakoa,
zuk usteot hitz egiten ari zarela barkatu beste gauza batetaz. Baina puntu honetan onartzen dela daga katalogo honen onespena. Nik ulertzen dut, aprobetxatzen dezula gaia, Grupo San Juanetaz hitz egiten ari garenez, pues como el Pisuerga pasa por Valladolid, botatzen du Grupo San Juanen inguruan izan leiken edo zer gauza. Oso ondo, onartzen dut, baina puntu hau ez da hortaz. Aguen Andrea, irakurri diktamena, irakurri. Mila esker. Bai, Eba? Anoska, irakurri dut eta nire lehengo esaldia izan da. Ez nago aurka edukarekin, gobernuaren jarrerarekin auzoarekiko. Horregatik bozkatzen dugu abstentzioa. Bai, Maider? Bai, beitu Anuska, eskatuko notzuken mesedez guri ez esatia irakurtzeko gauzak, aberrez garen enteretan, badakigun hemen zer jartzen dauen, gu lanera etortzen gara eta badakigu eta irakurtzen gau zer dan planteatzen dana. Eta ebako ondo esan dauen bezala, edukiak adostu die bizilagunekin, baina zuk ondo dakitzu bizilagunek planteatu dituzten edukien erdixa bestauela hemen. Eta hori da errealidade bat. Ez kamuflau errealidadea. Eta hau dator, auzoa antolatu zalako zubixa arkua ez botatzeko. Eta udalak, eta hirigintza sailak, eta Ibon Arrupek, naiz eta ezin berba, eta zukintzegin bere partez, atara zegoen mangatik, babes maila bat behar zuela, eta bizen bitxartean eukidau auzua gelditxuta eta lizentziak eukiditxu gelditxuta urtebete terdi baino geixau. Eta hori da errealidade bat. Hau ez da gauza bat, etorri dela udalak nahi zauelako babes maila bat San Juan auzorako, ez. No es porque el Valladolid y tal, ez. Hau dator, zubixa botatzeagak, eta herridanak daki, Anuska. Herridanak daki, interbentzio hau indala, azarretu zarielako auzogune horrekin, eta eukidozue lizentziak geldirik. Osea, astensoriak emuteko, lizentziak onartuta eta geldirik azkenengo onarpena eman barik, eta jentia bere ertxetik ezin urten elbarriak zirelako. Eta hori da errealidade bat. Eta gero ekarri duzue hau. Eta edukin honetan, euki aurpegisa esateko jaso dozuela, benetan bizilagunen ekarpen guztiak. Zetik hori ez da egisa. Eta mesez eskatzen dutzut, ez botatzea gure aurpegira, ez dugula lan ikitzekin eta ez dakigula zertaz hitz egiten ari garen, bale? Zetik gu hemen batzuetan egunerogaz, eta zu uste dut, bakarrik edortzezala, hastien behin. Horrek ez da nahi esan, ez dauko zula gauzak preparauta, ez da? Nik hori ez dutzuke sekula bebotako aurpegira. Osea, mesez eskatzen dut errespetua, zetik gu, eta ebak badakitz baiet, irakurtzen gau hemen ze eduki itxen dien, bale? Hori bakarrik eskatzen dutzut. Errespetu puntu bat, zetik beti astentzat esaten, irakurri dazu zer dauen hemen? Bai, irakurtzen gau. Baina hau etorri da, bizilagunak kontra etorri jatzuelako, eta badakitzu ezuek ondo zeatik. Beste interbentziorik, bozkatzera pasatuko gea. Puntuaren alde, puntuaren aurka, abstentzioak. Amai baiezko eta 9 abstentzio. Onartua gelditzen da. 3. puntuan, hasiera batean ontzat ematea, ordenantza arautzaile berria Arrasateko udalerrian eguzki energia jartzeko sistemak instalatzea arautuko duena. Energia berriztagarrien erabilera sustatzeko, berategi efektuko emisioak murrizteko, energia eraginkortasuna hobetzeko eta autokontsumorako instalazio fotovoltaikoen ezarpena sustatzeko asmoz, planteatu da eguzki energia sistemak instalatzeko indarrean dagoen ordenantza aldatzea. Legeak ezarritakoari jarraiki dagokion kontsulta publikoa egitea erabaki zen. Ekarpenak jaso ondoren, udal zerbitzu teknikoek idatzi dute udal ordenantza arautzaile berria. Arrasateko udalerrian eguzki energia jartzeko sistemak instalatzea arautuko duena. Ordenantzaren xedea da, batetik, hirigintzaren ikuspegitik, eguzki energia erabiltzeko sistema horien kokapena arautzea. Instalazio bakoitzaren ezaugarrien arabera, udal lizentzia lortzeko jarraituko diren prozedurak ezarriz. Eta bestetik, instalazioen kokapena, paisaia inpaktua babestu eta minimizatzearekin uztartuz. Horiek horrela, hirigintza, ingurumen eta mugikortasunaren batzordeak honako hau proposatzen du. Bat, onartzea hasiera batean udal ordenantza arautzaile berria, Arrasateko udalerrian eguzkia energia jartzeko sistemak instalatzea arautuko duena. Bi,
jendaurrean erakustea, 30 egunean, iragarkia Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratzen den egunetik hasita, interesdunek bidezkotzak jotzen dituzten alegazioak eta iradokizunak egin ditzaten. Aldi berean, ordenantzaren testua web orrian ikusgai egongo da. 785 legearen 59. artikuluaren azken paragrafoan ezarritakoaren arabera, jendaurreko erakustaldian erreklamaziorik edo iradokizunik aurkeztu ezean, behin betiko onartutzat joko da ordenantza udalbatzarrak akordiorik hartzeko premiarik gabe. Interbentzioak, puntu honetan, bai, Eba? Guk, nik abstentzioa bozkatuko dut, gaia oposizioarekin ez delako ganoraz landu, aurreko astelenean bidali zigun gobernuak proposamena, beraz esan dudan bezala abstentzioa bozkatuko dut. Bai, Maider? Ebakin guztiz ados. Bez interbentziorik? Bozkatzera pasatuko gea. Puntuaren alde, puntuaren aurka, abstentzioak. 10 baiezko eta 9 abstentzio. Onartua gelditzen da, 4. puntuan, irailaren 30ean 2021ko urteko aurrekontuaren egoeraren berri ematea. Berri ematea da, hor daukazue. 5. puntuan, tokiko gobernu batzarrak 2021ko 3. hiruhilabetean onartutako kreditu aldaketen espedientei buruzko informazioa. Hauere informazioa bertan daukotzue. 6. puntuan, alkatearen ebazpenen berri ematea. Hauere berri ematea, hor dauzkazue ebazpenak. 7. puntuan, adierazpen instituzionala, oroimen eta aitortza ekitaldia, erail zituzten Jesus Uranka Urrutia, Agustin Aranburu Zabaleta eta Gregorio González Rubioren alde, udal hautetsi eta udalangile zirenak, 1926ko irailaren 26an, tropa frankistak Arrasaten sartu zirenean. Arrasateko udalak erabaki du hautetsi bat eta udal langile bi oroitu eta aitortzea. Udalarekin lotura zuzena zutenak eta irailak 1926an tropa frankistak Arrasaten sartu zirenean. Bertan ordezkaritza duten alderdi politiko guztien arteko kontzentzuari esker. Ekitaldi honen bitartez, Bizikidetza Batzordeak bere egin nahi du aurreko legealdian hartutako konpromisoa, hartu zena aitortzaren bide honi jarraitzeko. Legealdi honetan, azaroaren 10, biktimen memoria eguna izanik adostu dugu data hau baliatzea gure herriko biktimak oroitzeko. Ekitaldi hau antelatzelakoan ere, oinarri hartu dira Intxortak eta Argitusek egindako liburuak, alderdi guztien oinarrizko kontzentzua dutenak. Bertan jasotzen dira euren giza eskubideak urraturik ikusi dituzten biktimak, eta horiek oroitu gura ditugu hemen. Jakinda altzamendu frankistaren ondorioz Arrasaten biktima asko izan direla, oraingo honetan erailak izandako Jesus Uranka Urrutia udal zinegotzia, Agustin Aranburu Zabaleta eta Gregorio González Rubio udal langileak oroitu eta aitortu gura ditugu. Ekitaldi honen bitartez Arrasateko udalak jarraipena ematen dio orain 3 urte udal ordezkariei aitortza adierazteko abiaturiko bideari. Ekitaldi honek zuzenean bilatzen du hildako 3 biktimen aitortza eta euren senideen erreparazioan laguntzea. Bai eta beste urrats bat ematea ere Arrasateko bizikitzaren alde. Eta bide batez, Arrasateko udalak arrasatear guztiak gonbidatzen ditu ekitaldi honetan parte hartzera. Adierazpena irakurrita, adierazpena guztiona, hau batez, 8. puntuan, Arrasaten utzik dauden etxebizitzen funtzio soziala bultzatzeko mozioa, Elkarrekin Arrasate Podemos, Ezker Anitza IU, Eko Berdeak udal taldeak aurkeztutakoa. Gaur egun etxebizitza eskuratzea da gure gizartearen arazo handienetariko bat, zeina larriagotu egin baita COVID-19ak sortutako krisiagatik. Gazteenek, emantzipatzeko adinean daudenak dire gehien pairatzen dutenak, langabezia tasa altuagatik eta lan prekarietateagatik. Dakigunez, Euskadin gaur egun alokairuko etxebizitza eskuratzeko defizit handia dago emantzipatzeko adinean dauden gure gazteentzako arrazoizko presioan. Eustaten 2020ko ekaineko datuen arabera gaur egun larriagotu ahal izan direnak 120.000 pertsona daude Euskadin etxebizitza eskuratzeko premian. Errealitate gordin horren aurrean,
Argi dago erakundeek, bakoitzak bere eskumenen arabera, orain artekoak baino zeharkako politika eraginkorragoak gauzatu behar dituztela. Egoera hau irauli nahi badute. Izan ere, zalantzarik gabe, bizitegi larrialdiko egoera baten aurrean gaude. Gizarte plataformen arabera, etxebizitza da, pertsonak bazterketa egoeran egotea eragiten duen gauzarik handiena Euskadin. Eta ez dezagun gure burua engainatu, gazteek oso gordina dute, eta gero eta gehiago, soldataren ehuneko handi bat horretara bideratu behar badute. Edo gurasoen etxean luzaroan egon behar badute, beren bizitza proiektuari ekin ezinik. Eta hori saiesteko, politika erabakigarriak, eraginkorragoak eta konprometituak behar dira. Euskal Autonomia Erkidegoko egiturazko gaietariko bat, arazoari eragiten diona, azken hamarkadetan bere testuinguruan garatu den alokairuaren kultura eta eskaintza eskasa da. Eustaten arabera, Euskadin alokairu erregimeneko etxebizitzetan bizi den biztanle kopurua txikia da, eta bataz besteko maila biztanleriaren 12%koa da, hau da, 271.811 pertsona. Egoera hori ez dator bat Europar Batasuneko herrialdeetakoekin. Etxebizitza alokairu erregimenean duten biztanleen ehunekoak asko handiagoak baitira 2019an. Euskadiko 12%arekin alderatuta beste herrialde batzutan alokairuan bizi diren biztanleen ehunekoa nabarmentzen da. Hala nola, Alemaniako 48,9, Austriako 49,8, Danimarkako 19,2, Suediako 19,6,4 eta Frantziako 19,5,9. Espainiako estatuko maila orokorrak ere ia bikoiztu egiten du Euskadiko maila. Bertan, alokairuan bizi diren familien proportzioa 23,8koa baita. Euskadi taularen amaieran dago, Europa ekialdeko herrialdeekin batera. Bertan baitaude alokairuan dagoen etxe kopururik txikiena Europan, Bulgaria, Polonia, Kroazia, Lituania, Eslovakia, Hungaria eta Rumania. Zalantzarik gabe, alderdi horrek esan nahi du, era berean, alokairuko etxebizitzen eskaintza txikia dela egungo Euskal Egiazinen merkatuan. Eta hori zeltasun gehiagarri bat da, gaur egun Euskadin etxebizitza bat eskuratzeko beharra duten gazteen familia berriek gainditu behar dutena. Egoera larriari aurre egiteko hartu beharreko neurrietariko bat, alokairuko etxebizitzen Euskal Parke Publikoaren pixkanakako gehikuntzaz gain, egungo ritmoan arazoari egiturazko irtenbiderik ematen ez diona, utzik dauden etxebizitzen parkearen zati handi bat alokairuan jartzea izan beharko litzateke. 53.523 etxebizitza Euskadi osoan, etxebizitzaren Euskal Behatokiaren 2019ko etxebizitzaren erabilerari buruzko txostenaren arabera. Ildo horretan, etxebizitzari buruzko ekainaren 18ko 3/2015 legeak, bere eskumenen esparruan etxebizitzen funtzio soziala bermatzera bideratutako neurriak ezartzen ditu. Besteak beste, etxebizitza horiek hutsik ez geratzea. Horretarako, etxebizitzaren legeak zenbait mekanismo arautzen ditu. Besteak beste, hutsik egotearen deklarazioa, dagokion udalak edo halakorik ezean Eusko Jaurlaritzan etxebizitza arloko eskumena duten sailak erabaki ahal izango duena. Helburu berarekin, Eusko Jaurlaritzan 159/2021 dekretu berriaren bidez, besteak beste etxebizitza hutsik deklaratzeko administrazio prozedura arautzen da, bai eta ondoren etxebizitza hutzen erregistro autonomikoan inskribatzea ere, legean aurreikusitako jarduerak bultzatzeko. Era berean eta okupazio bizitegi erabilerarako bideratzeko, bereziki alokairu erregimenean, dekretu horren bidez, hutsik dauden etxebizitzak alokatzea sustatzeko neurriak ezartzen dira, bai birgaitzari dagokionez, horiek egokitzeari begira, bai etxebizitzak alokatzea bideratuko duten programa publikoetan sartzeari begira. Azkenik, eta helburu berarekin, 159/2021 dekretuaren bidez, etxebizitza eskaera eta premia egiaztatuta duten eremuak deklaratzeko araubidea, nahitaezko alokairua ezartzeko figura eta nahitaezko desjabetza arautzen dira. Horregatik guztiagatik, udal honen osoko bilkuran aurkezten dira honako hauek, erabakiak. Bat, Arstek udalaren osoko bilkurak udal gobernuari eskatzen dio hutsik dagoen etxebizitzari edo etxebizitzaren funtzio soziala betetzeko neurriei buruzko ekainaren 8ko 159/2021 dekretuaren arabera esleitu zaizkion eskuduntzak aplika jarritzala martxan. Eta aldi berean, Eusko Jaurlaritza premiatzen du horretarako dituen baliabide guztiak ezartzeko. 2.
Arsteko udalaren osoko bilkurak Eusko Jaurlaritzari eta Gipuzkoako Foru Aldundiari eskatzen die sendotu ditzatela hutsik dauden partikularren jabetzako etxebizitzak egokitzeko obretarako beharrezkoak diren laguntza lerroak. Hala eskatzen eta justifikatzen badute aurre egiteko ezintasun ekonomikoagatik. Gutxieneko bizigarritasun baldintzak izan ditzaten, etxebizitzaren funtzio soziala betetzera bideratzeko betebeharren baldintzapean. Alokairu babestuaren araubideko bizitegi erabilerarako 159/2021 dekretuaren 2. kapituluan ezarritakoaren arabera. 3. Arsteko udalaren osoko bilkurak udal gobernuari eskatzen dio lehenbailen ireki ditzala jabetza publikoko etxebizitzak, edukitzaile handienak, bankuenak eta inbertsio funtsenak ikuskatzeko aurretiazko eginbideak, baldin eta etxebizitza utzik egotearen zantzuak badaude. Eta horrelakorik egonez gero, hutsik dauden etxebizitzen urteko kanola aplika dakiela. Etxebizitzaren legearen eta 159/2021 dekretuan ezarritakoari jarraituz. 4. Arsteko udalaren osoko bilkurak udal gobernuari eta Eusko Jaurlaritzari eskatzen die premia sas ditzatela edukitzaile handien, bankuen eta inbertsio funtzen jabetzako etxebizitzak desjabetzeko prozedurak. Baldin eta kontserbatzeko, mantentzeko eta birgaitzeko betebeharra betetzen ez bada. Etxebizitza gisa erabilera egokia bermatzeko beharrezkoa danien. Aipatutako dekretuaren xedapen gehigarrian ezarritako prozedurarekin bat etorriz. 5. Arsteko udalaren osoko bilkurak udal gobernuari, Gipuzkoako Foru Aldundiari eta Eusko Jaurlaritzari eskatzen die, aldian informazioa eman desatela, hutsik dauden etxebizitzen erregistroak bere lurralde eremuan izan duen bilakaerari buruz. 159/2021 dekretuaren 3. kapituluan ezarritakoa betez. Haren ezagutza, kontrol eta jarraipen eginkizuna sustatzeko. 6. Arsteko udaleko osoko bilkurak udal gobernuari eskatzen dio etxebizitza utzen mobilizazioa bultza dezala. Eusko Jaurlaritzari bultzada handia eman diesaiola. Udalerri honetan, hutsik dauden etxebizitzen bizigune programari edo horren ordezko arauari, eta bide batez, Foru Aldundiari ere lan horretan lagundu desatela. 7. Arsteko udalaren osoko bilkurak Eusko Jaurlaritzari eskatzen dio lehenbailen has dezala udalerri honetan, etxebizitza eskaera eta premia egiaztatua deklaratzeko espedientea tentzionatutako eremua izan ez gero. 8. Arrasateko udalaren osoko bilkurak udal gobernuari eskatzen dio, hilabeteko epean aurkez ditzala justifikazio memoria eta etxebizitza premiaren eraginpean dagoen eremua zedarritzea. Interbentzioak eba? Osoko bilkurara ekarri dugu mozio hau, Arrasaten oso arazo larria dagoelako etxebizitza eta alokairuen prezioan. Mozio honetan eskatzen duguna da mapeo bat egitea argazki orokor bat osatzeko eta udaletxeak dauzkan kompetentziak oso mugatuak direnez, beste instituzioei eskatzen diegu baliabideak jartzeko Arrasaten dagoen egoera larria buelta emateko. Alokairuen prezioa eta Arrasateko biztanleri gehienak dauzkan diru sarrerak ez dira bateragarriak, eta honek familia langilei eragin zuzena dauka hilabetero. Ezin dugu beste aldera begiratu. Borondate politikoa jarri behar dugu alderdi guztiak egoerari buelta emateko. Horregatik, zuen aldeko botoa eskatzen dugu. Eskerrik asko. Beste interbentzioak, Maider? Bai, guk mozioaren alde bozkatuko dugu. Beste lerrotxo bat, baina apur batzuk esaten zauenaren inguruan gehitu nahiko genuke, dala eskatzea Arrasateko udalari, udalerrian dauzen etxe bizitza utzen mapa bat egitea, ibak eskatuen bezala, eta aztertzea ondo zein dan eskaria eta zein dan eskaintza. Eta ikustea zeintzuk dien momentu honetan batez ere gazteak daukien premiak herri honetan alokairura heltzeko, ze badakigu eta hau errealitate bada, Arrasaten alokairua dau guztiz Arrasaten ez bakarrik, baina Arrasaten alokairua oso garestia da, eta gertatzen ari dana da, jendea herritik kanpora doiela bertan bizi ezin dalako, eta hori errealitate bada. Gustatuko litzaikueke bai kinu bat egitea alderdi sozialistari, jakinaren gainean, azkenean elkarrekin egiten duen proposamena, ezkerretik datozen politikak direnez, keinu bat egitea zuei, eta danok batera etortzea, eta besterik ez bada kontra ez botatzea,
eta ezkertiar politikak aurrera ateratzea, batez ere kontutan hartuta zelako arazoa daukagun Arrasaten alokairuarekin. Beraz, guk alde bozkatuko dugu. Vitoriano. Sí, buenas tardes a todos y todas. Pues te voy a defraudar, Maider. El Partido Socialista va a votar en contra porque ya hay un acuerdo en el Parlamento Vasco, además de las tres fuerzas políticas, PNV, PS y de Bildu, sobre este tema de la vivienda. Entonces, si allí hemos llegado a un acuerdo de cómo hacer lo siguiente, hay que pedir una moción de que el Ayuntamiento haga e inste al Gobierno vasco, pues no sé, no me parece muy lógico. Interbentziorik? Bai, Maider? Bai, baina guk daukagun akordioarekin guztiz konpatiblia da, eskatzen ari garena. Akordio horren baitan badau eskaera hau egitea, eta badau instituzio municipalei eskatzea herrian bertan egiteko politikak aurrera ateratzea, garatzea herrian bertan zeintzuk izan leizken akordio horretatik eratorri daitezkeen neurri municipalak. Horregaitik harritzen dau kontra botatzea, abstentzioa izan balitz, igual ulertuko nuke, baina kontra. Anuska? Guk ere bat egiten dugu gure bazkidea den Alderdi Sozialistaren hitzekin, eta bai esan, pixkate orain Morras Andrea zuk eskatzen ari zaren arira ez, Eusko Jaurlaritzaren 159/2021 dekretu berri hau orain ari dela lantzen Jaurlaritzatik zer nolako eragina izango duen udaletxeetan. Uste otogasun batzordean gai hau uste zure alderdikideren batek ere galdetu duela, hau nola jasoko den herrietan. Orain ari dira udaletxeko teknikari ezberdinak Euskadi mailan bilera ezberdinak izaten eudeleko ordezkaritzakin, eta orain hasi dira pixkata saltzen lege dekretu honek, zer nolako eragina izango duen eta zer nolako betebeharrak izango dituen udaletxe bakoitzak. Bat gatoz arazo larri badala, baina plantamentuarekin ez gatoz bat, bai gaiak daukan ardura eta daukan garrantziarekin, baina esan bezala orain ari dira lantzen nola egikarituko den guzti hau politika municipalean, eta guk espero dugu lanketa hori ogasun batzordean joango garela guztia saltzen. Besterik ez, mila esker. Bai, Maider? Zure hitzak entzun da, kontra bozkatzea penagarrisa da. Baina, bakoitza retratatu dadila. Bozkatzera pasatuko gara. Mozioaren alde, mozioaren aurka, abstentzioak, 0. Beratzi baiezko eta 12 ezezko. Ez da onartzen, 9. puntuan, galderantzunak, publikoan badagoela pertsona bat galdera egin nahi duena. ¿Qué hota? ¿Qué tipo de hota? Si esto ni que lo entiendo. Yo tanto colorín colorón, 1 hora, yo no tengo cabeza para tanto, y aparte, yo tengo una minusvalía y tengo tarjeta de minusvalía. ¿Qué hago yo? Si habéis puesto todo para residentes, ¿dónde me voy yo? Yo entre más cerca es el coche de donde tengo que ir, mejor. Nos habéis limitado un montón. Entonces yo quiero una solución. ¿Que está aprobado? Siempre hay tiempo de rectificar. Aquí, a mí me da igual, esté el que esté, el fin es el mismo. Trabajar por el pueblo de Arrasate. Sí, me da igual que sea Juan, que Pedro, que me da lo mismo. Todos somos de Arrasate. Y aquí lo que se debería de hacer es, cuando se plantea una cosa, decir, mira, vamos a hacer esto.
Oye, un consenso entre todos vosotros, oye, no se puede por esto, por lo otro. Una explicación, un razonamiento, y no, yo aquí ordeno y mando, como somos 2 y 2 perros, se acabó. No. El tema del hospital nos enteramos por la prensa. Tiene que haber más comunicación, más cercanía del pueblo con el ayuntamiento, que al final somos todos, porque os hemos votado y estáis viviendo con el jornal de la gente que os ha votado. No sé si es así exactamente, pero bueno, eso por una parte. Por otra parte, los barrios nos habéis dejado abandonados. El ascensor de Urwin está fenomenal, y os doy la enhorabuena. Pero ¿qué pasa? Que claro, al principio de la calle, del 1 al 7, allá no ha tocado nadie, está todo sin asfaltar. Los coches aparcados a ambos lados. Doble dirección, no cabemos. Si viene un coche nos tenemos que parar y dar marcha atrás. ¿Quién ha mirado eso? Yo le invito a quien corresponda que venga conmigo, se dé una vuelta por el barrio y veamos los fallos que hay para repararlos. La parada de autobús, dirección del Ricobús, dirección a Garagarza, la acera es muy estrecha, que yo dije que como bajes con el carrito del niño, no te da. Arranca el coche y es que te lleva por delante. Nadie ha hecho caso. Y la acera que está del ascensor que han puesto ahora, un poco más adelante, aquello está de pena, que pasan señoras mayores, personas disminuidas de visión, carritos de niños y aquello no mira a nadie. Daros una vuelta por los barrios y veis de cerca qué es lo que pasa. Yo os acompaño al que quiera y venís por el niño. Vamos a intentar arreglar las cosas que estén mal, ¿vale? Oye, pues muchas gracias y ya está, ¿vale? Es que ricasco de Nori. Es que ricasco, Plari. Vaya, Nuska. Sí, buenas tardes, señora García. En primer lugar, agradecerle su presencia en el Pleno y que haya compartido con todos nosotros y nosotras, bueno, su malestar y sus quejas. Bueno, como voy a ir citando los diferentes temas que usted ha tocado, en primer lugar estaba hablando sobre el proceso de la OTA. Pues sí es verdad que tampoco que me quiero extender mucho, no le quiero aburrir con las explicaciones, luego ya se los daremos también personalmente, que ha tenido todo el proceso de la OTA, que más de una vez hemos hablado en este Pleno, ¿no? Empezamos ya en el año, bueno, esto viene muy de lejos porque ya en el propio plan de movilidad ahí se estipulaba la necesidad de que en Mondragón hubiera un OTA porque por los problemas de aparcamientos que existían, porque ya nos encontramos en un momento donde tenemos que reducir las emisiones y hay que intentar mitigar la circulación en el pueblo. Bueno, hay muchas razones que hizo que todos los partidos políticos viéramos la necesidad de esa implantación de la OTA y hacerlo con participación ciudadana. De hecho, en el año 2020, en enero, salimos todos los partidos políticos de manera consensuada veíamos que era necesario hacer una OTA con esa participación ciudadana porque entendemos que es un cambio importante para todos y todas las arrasatearras. Esa presentación se hizo en enero, febrero, marzo hicimos varias reuniones en este salón de plenos, luego desgraciadamente se hicieron, no sé, en total creo que unas 7 reuniones. Desgraciadamente luego hemos tenido la pandemia, pero incluso ha habido una participación que casi ha alcanzado, hemos tenido más de casi 500 propuestas de personas individuales, de vecinos de diferentes barrios, de Alday, de Arimasuri, de Gelma. Hemos estado reunidos con muchísima gente en todo este proceso participativo. Con todo esto lo que le quiero decir que con total respeto entiendo que usted también viene en nombre de esta plataforma de ciudadanos que están en esta recogida de firmas, con todo el y respetamos totalmente, señora García. Disculpe, sí, disculpe. El tema de la OTA, pero ¿qué OTA? Una cosa, 20 minutos, una media hora libre y luego ya está, o 2 horas libres. ¿Pero qué OTA habéis inventado? Con tantos coloridos, y es que yo no me acuerdo. Uno de una manera, ¿y qué os habéis bastado para hacer la OTA de esta manera? Es que nos habéis complicado la vida. Los problemas hay que solucionarlos y no crear más problemas. Porque yo con esto, que venga de Garagarza, ¿dónde aparca? Si no lo habéis puesto residentes. ¿Entiendes? Si yo vengo desde el Win, ¿dónde aparco? Vengo andando y voy con la compra a casa. ¿No habéis pensado las cosas? No, hay que solucionar los problemas y no crearlos. Y luego lo que ha dicho de sacar los automóviles del pueblo, me parece muy bien. Y habéis dejado estropeado en una calle para carril bici, que eso no sé a quién se le ocurre. Cuando había otras opciones,
a la otra parte del río y haber dejado Viperi libre, sin ningún tipo de circulación. Es mi opinión. Oye, perdona si te he interrumpido, ¿eh? No, faltaría más, señora García, tenemos todo el derecho a hablar. Lo que le quería decir es que todo este proceso participativo que se ha hecho con la OTA, que ha durado mucho tiempo, años, que hemos tenido casi 600 propuestas, que han participado, que de la misma manera que total respeto a la iniciativa ciudadana, que como usted dice, usted ha propulsado, que ha promovido, también entendemos que le debemos total respeto a todas esas personas, a todos esos arrasatearras que han participado en este proceso participativo. Yo entiendo, señora García, que no es fácil entender, que no es fácil ni para usted ni para ninguno que estamos aquí, entre los colores, entre las diferentes zonas, subzonas, los horarios, las tarifas. Y es verdad, al inicio todos los cambios no son fáciles para nadie, ni para usted ni para ninguno de nosotros y nosotras. Por ejemplo, en la zona del hospital, media hora, 15 horas, media hora, si no te queda tiempo ni de subir las escaleras. ¿Qué te sales? ¿A de la consulta del médico para utilizar el coche? No habéis pensado las cosas. No se ha pensado. Estoy con usted que esta OTA no es perfecta y no lo es, seguramente no lo es, pero lo que sí le decimos es que el día se ha aprobado de manera provisional, se aprobó de manera... con todo este relato, lo que sí le quiero decir, señora García, es que ha habido muchísima opción a que todos los arrasatearras y las arrasatearras pudieran opinar. Su opinión vale igual que cualquiera de los otros 600, por supuesto que sí. Yo lo que le invito es que todos esos puntos que usted ve que no están bien en esta OTA, que lo comparta con nosotros. Nosotros el día 4 de diciembre esta OTA va a entrar en marcha. Como bien dijo la alcaldesa, en diciembre y en enero va a ser una OTA que va a estar de prueba. Eso quiere decir que va a estar en funcionamiento, que hay que poner el ticket, que hay que estacionar como se debe, como está estipulado en esta OTA. Y que va a haber 2 meses de prueba. Pero, por supuesto, que le vamos a hacer un seguimiento y todos esos puntos que nos encantaría que compartiera con nosotros, le vamos a hacer ese seguimiento y vamos a tener en cuenta también esos puntos que usted dice, porque, por supuesto, habrá que adecuar, pasará un año o habrá que hacer un seguimiento a cómo evoluciona esta OTA y tendremos que ver si hay cosas que habrá que reconducir, mejorar, quitar, poner, por supuesto que sí. Ahora entendemos que tenemos una OTA que no será perfecta, pero sí ha sido de manera muy amplia, trabajada con muchos habitantes de Arrasate, y lo que le pido, señora García, es, vamos a empezar con la OTA el día 4, le invitamos a que nos traslade los puntos que usted aquí nos ha puesto en marcha y vamos a hacerle ese seguimiento. Y los puntos que haya que cambiar, se cambiarán. Como usted bien dice, esté aquí Pepito Menganito, porque entendemos que esto es un tema necesario para el pueblo y entendemos que la OTA no se hace por fastidiar a nadie, se hace por una necesidad que entendemos todos que tenemos en este pueblo. No hay sitio, y pagando con la tarjeta tiene sitio. Si yo donde vivo tampoco tengo sitio. Y somos del primer sitio, del primer barrio que pusieron la OTA, en Uribarri. Ahí está, desde hace no sé cuánto tiempo. Y vas hoy en día y no sé, yo en mi calle no puedo aparcar. Y tengo garaje para llevar el coche. Y cosa que no puedo ni subir las escaleras. Y me lo tienen que traer a la puerta de casa cuando voy a ir a algún sitio. No, hay que buscar soluciones. Me alegra que reconozcáis y que pongáis voluntad de solucionar los problemas. Ahora, yo, por ejemplo, quiero una respuesta. Yo, chartera de minusválido, ¿qué hago? ¿Dónde voy? A ver, quiero una contestación. Porque yo el coche lo utilizo casi como una silla de ruedas, porque conduzco y voy con mi cochecito donde puedo, cualquier cosa que tengo que hacer. ¿Qué respuesta me deis a eso? Y por ejemplo, yo, por ejemplo, pues, me puedo desplazar más, menos, corriendo, más despacito voy, pero que está en una silla de ruedas, ¿cómo va? Es que no habéis pensado las cosas, hombre, que somos todos de Mondragón y queremos ser lo mejor para el pueblo. Sí, señora García, está especificado cuáles son las tarjetas de las personas que tienen reducción de movilidad. De todas maneras, discúlpeme, pero tampoco es plan de entrar en temas concretos de cada una de las personas, pero le invitamos a que nos haga partícipes, a que nos traslade todas esas dudas que tiene usted y, en la medida de lo posible, vamos a responder a todas. Y sí, decirle que para nada este sistema de OTA es recaudatorio. De hecho,
es deficitario y no se ha hecho con afán recaudatorio, no se ha hecho y así se verán en los presupuestos y así lo trasladaremos y seremos transparentes con la recaudación que se haga con la OTA y con los costes que tiene también esa OTA. Y sí decirles que nosotros intentamos trabajar por los barrios y que estamos trabajando, vamos a seguir trabajando y, por supuesto, cojo su invitación de que iremos a visitar las zonas que usted decía y que iremos a verlo. Más caro que en la calle, porque antes eran 10 euros, ahora son 30 euros. Y los de los barrios 35, ¿de dónde habéis sacado eso? O sea, los que necesitamos más el coche nos lo ponéis más difícil. ¿En qué cabeza cabe? Es que no, que hay cosas que no tienen sentido. Hombre, todo eso hay que mirarlo y siempre hay tiempo para rectificar. Y veo la voluntad que me estás diciendo que, bueno, que se pueden mejorar las cosas. Pues vamos a intentarlo. Lo que no esté bien, modificarlo. Vale, que aquí a Arrasate somos todos, sean del color que sea, ¿vale? Por supuesto que sí. Y es que ricasco, vale. El día 4 de diciembre vamos a darle que vaya a andar. El camino se hace andando, vamos a ver cómo funciona, vamos a ver qué cosas hay que mejorar, hay que solucionar, hay que quitar, hay que poner. Tendremos en cuenta lo que usted también hoy nos ha especificado y le haremos el seguimiento a los temas. Muchas gracias, señora García. Alde erreguak, bai eba? Bai, ni pleno honetan berriro eskatzea TAOren moratoria eta TAO ereduaren herri galdeketa. Oraingoan ere publikoki azaldu nahi dugu Arrasateko zinegotzi bakoitzak plaza bat daukagula Biteriko parkinean. Oposizioak ez dugu txartela jaso, eta honekin privilegio hau ez eukitzea erabaki dugu. Baina gobernuak privilegio hau mantendu eta erabiltzen jarraitzen du. Herri guztia jakin dezala Biteriko aparkalekuan urte osoan eskuragarri eta doainik privilegio honekin erabaki duzuela TAO sistemaren ereduaren implantazioa. Nire galdera da ea nor kontrolatzen duen parkineko sarrera, ea udaletxeko bileretara etortzeko bakarrik erabiltzen duzuen. Eskerrik asko. Barkatu, buen Andrea, udal honetan etxerita gauden guztiok daukagu aukera hori erabiltzeko Garibaiko parkina. Guk egin genuen bakarra esan udal gobernura sartu ginenean aurreko legealdian, egun genuen esan erregulatu eta regulatzen da, eta bakarrik erabili daiteke parkin plaza horiek, etortzeko udaletxeko komisio, bilera, plenoetara, eta gainera guztiok eman behar dugu horra sartzen garenean, identifikatzen da pertsona bat, hau da, gutako bakoitzak, kotxe matrikula batekin ez egiteko erabilpen ez ona plaza horrena. Hau da, hori da aukera eta hori da erabilpena guztiz erregulatuta dagoen aurreko legealditik. Bai, eba? Esan dudan bezala, Arrasateko zinegotzi bakoitzak plaza bat daukagu, hori esan dut. Eta nor kontrolatzen duen parkineko sarrera edo erabilera? Erabilera mugatua, parkatu. Esan dizudan bezala, erabilpena da bakarrik bileretarako, udal plenorako eta tokiko gobernu batzetarretarako. Baina esaten badezu dudarik, pasa dezakegu, galdetu dezakegu, hartu dezakegu hilabete bat, froga bezala eta ikus dezazun guztion, ez daukagu inungo erasorik. Egin dezakegu froga bat, hartzen dugu hilabete bat, edo bi, edo hiru, nahi dituzun hilabeteak, eta ikusten dugu ze kotxe eta ze pertsona diren, eta ze erabilpen egiten den. Ikus dezazun benetan erabilpen ona egiten duguna. Bale, eskaera egiten dut, eta... Bai, Maider? Bai, gukuko egin genion txartel hori eukitzeari, eta are gehiago intao sistema sartzen denean, pertsona bate bakarri dauko arazo pertsonal bategatik, txartela, eta ez da erabilia izan azkenengo urte eta 8 hilabetetan. Hori nahi nuke Plazik jakitea. Plazi? Sí, te digo que está hablando Eva, que cada uno de nosotros tenemos una tarjeta para utilizar de manera gratuita el parking de Viteri. ¿Gratuita? Sí. Pues nosotros, lo que le estaba diciendo a Anuska es que nuestro grupo de Euskal Herria Bildu no aceptó esas tarjetas, excepto en el caso de Nerea Hernández,
que por casualidad el primer pleno llegó tarde porque no podía aparcar y del apuro que se llevó, la pobre pidió la tarjeta, la cual no ha sido usada en el año y 8 meses anteriores. Quería decirte esto para que quede claro y se haga público que, como cuando dice Anuska Ezcurra, que todos sabemos y tal, a ella esto no le va a pasar. Simplemente, la OTAN no la va a pagar. Eso es lo que quería decirte, que nosotros somos unos privilegiados y no vamos a pagar OTA si no queremos. Nik arrasateko herritar guztian bezala Maider guri beuzun aparkatzen mote. Aparkatzen mote dozein lekutan nik bebai OTA ordainduko dut. Berdin. Hasieran eskatu didazun errespetu hori nire pertsonarekiko, eskatuko notzun bebai, errespetu berdina bueltan. Eta gutxi, ez dut bukatu. No, ez, nik erantzun dotzat Eba Buineri. Eta Plazi García Andreakin, ez daukat inungo eraso hori berakin hitz egiteko, berakin erlazio pertsonala daukat, eta esangotzat esan beharrekoa, eta arrasatear guztiei esanez, hau da gai bat, zuek bilduk, orain uko egin diozute aurreko legaldietan eta egonda, eta zuek erabili dezute, eta orain uko egin dezute oso ondo, guk gure alderdian pertsona batzuk erabiltzen dugu, nik erabiltzen dut, eta aparkatzen dut. Bai, aparkatzen dut natorrenian plenora eta natorrenian tokiko gobernu batzorretara, eta erabiltzen dut lanerako, udaletxeko nire lanerako erabiltzen dut. Eta ez da egiten, gure taldea mentzat ez da egiten beste erako erabilpenik. Ez da egiten eta ez da egingo. Eta horregatik esan diot hauen Andreari ez daukagula inungo arazorik, hartzen dugu hilabete bat 2-8 behar duena, eta ikus dezan, erabilpena bakarri dela lanerako, horretarako. Hombre, que falta sana. Beste galde erregurik, badago? Bai, Vitoriano. Bueno, yo simplemente voy a decir que parece que es idea nuestra que el parque lo usemos nosotros gratuitamente. Parece que ha sido en la legislatura anterior o en esta cuando se ha puesto en marcha. Y me parece que... Eso lleva muchas legislaturas, muchas. Ah, vale. No, vale. Pero tires por ahí, porque si ha habido irregularidades ha sido en ese bando. No, pero yo quería hacer esa pregunta, que parece que la hemos instaurado nosotros, que usemos el parque incómodamente. No, y parece que viene ya de años. Vale, gracias. Morras Andrea, eskartuko notzun, egin desun komentario que esas irregularidades han dagoen ese bando, mesedez, gu gaude meneixeri eta guk ez dugu inungo irregulartasunik esan. Gero esango zut. Bale, frogako kitxego Dagoen zu harreman esan. pertsonala, gero esango zut. Nahi desunean, baina errespetua bebai eskatzen dut, horrelako akusazioak horrela inun, mesedez, Morras Andrea. Esan dut bakarri privilegio batzu garela. Ez dakit onartzen duzun odio edo ez, baina privilegio batzu garela, hori bakarrik. Danok atoz Eta udaletxera. guk indotzagula legislatura honetan, hori eukitzeari. Nik esan dut zein dan gure realidadea. Baina gero, gu izan garela txartel horrik asmatu ditugunak, eta hori ez da egia. Ez da egia, ez da gure legislaturatik etorri. Gu egon ginenetik hemen, hori atzetik etorren. Eta hor irregulartasunak egon izan baldin badie, nik esaten dut EH Bildun ez direla egon. Eta hortik aurrera, errespetu guztiakin, eta barkatu espadotzut, minduin baldin badotzut, barkamen askatzotut publikoki, baina hitz egingo dugu, baina ez erasotu, ni bakarrik esan dut privilegio bat dala. Beste galdera erantzunik badau? Bai, ba? Bakarri gauzatxo bat aipatzea, oposizioko alderdiak ez ditugula, ez da txartelak ere jaso. Hori. Besterik? Ez, bueno, txartelak ez di jasotzen, txartelak eskatu egiten dira. Eta agian bai, danok garbi eukidezagun, eta zure erantzunari, bueno, esan bezala eginez, egingo deuna da historiko bat. Eta horrengo osoko bilkurara ekarriko deu. Eta egingo deu historiko bat, noiz hasi ziren txartel horreik ematen, ze urtetan, zenbat urtetan, ze zinegotzik izan duten txartela legealdi bakoitzean, ze zinegotzik ez duten izan, eta historiko guztiak harriko dugu, eta orduan debatituko dugu. Bai? Ados, ez? Ba, oso ondo. Ba, bukara emango diogu osoko bilkurari. Ez zureen bihar batzordera? Bihar batzordera? Nola dana erueten duzuen batzordietara? Ez, osoko bilkurara ekarriko dugu, edo batzordera. Nahi baldin badezu Maider batzordera. Baina historikoa ekarriko dugu, Karri. Historikoa. Noiz hasi ziren txartel horrek ematen,
eta zeintzuk izan dien txartel horrek erabili dituztenek, eta nortzuk ez. Vale. Legealdiz, legealdi. Tarduan hitz egingo dugu. Bai, hitz egingo dugu.